Kristineren kasua Afrikako milaka, behar bada milioika emakumeren bizitzaren isla izan daiteke. Adibide bat, adibide latz bezain hunkigarri bat. Kristine Nuia, 24 urteko emakume ugandarra. Bakarrik moldatu behar izan du beti, eta horrela moldatu beharko du etorkizunean ere. Zitzaigun, Fernando bat zituen ipuin batzuk, bereak eta euskaratuak, beste autore batzuenak, eta pixkat borrokan ibili ginen ez, nola uztartu bertsoa ipuin horrekin, eta iruditu zitzaigun modu bat, Fernandok personaje bat sortu zezala, herri aldatuko den personaje bat, eta nien momentua jakingo dudana, eta aldela personaje hori herrira edo ingurura lotua egon dadila. Ispilua da salataria, ez gara beti lagunak, elkar agurtu gabe pasatzen, genitun sarri egunak. Gaur erakusten du andrazko bat, ta bere masail bigunak. Gaur erakusten ditu bi begi, eta hortz zuritxukunak. Baina badaude gauza batzuek, erakuste ez dituna. Lankutik deitu nindutenez, literatura eta bertsoarekin biak uztartuz, zerbait egiten alko nuen, ez? Ni azken finean, gai hartzaile ibiltzen naiz, ipuinak ere idazten ditut, eta gustoko dut, eta nolapait ere bi gauzak uztartuz zerbait egiteko proposamena edo, ez? Ja ideiarik proposan nezaken. Eta hor hasi zen pixka bat dena mugitzen, ez? Gero hor ja Julio hori deitu nion, eta hor hasi ginen bueltak ematen, nola, zer egin genezakeen, eta tartetxo bat duenean, herriko eskolara ere joaten da, irakurtzen eta idazten ikastera. Bere 6 seme-alabekin joaten da, hauek ere ikas dezaten. Berak izan ez zuen hezkuntza jaso dezaten, eta etorkizunean bertzelako bizitzeko aukera izan dezaten. Idazten ikasteko gogo handia du Kristinek. Bere bizitzaren memoria liburua idatzi nahi baitu, bat seme-alaba bakoitzarentzat. Izan ere, bera joanen da, baina bere bizitzaren memoria hor gelituko da betirako. Behar bada ez du astirik izanen 6 liburuak idazteko. Behar bada lehenago hilko da. Behar bada ez du guztia izkiriatuko. Baina indar guztiak, amets guztiak horretara bideratuak ditu.